Anboko haria, herria, hitza eta horria. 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 Gure mendize, ahonditu historia. Ez, txikitu. Gure mendize, ahonditu historia. Ez, txikitu. Bai, bai, esango zue, ezin eskue da, mendibak ondino ahonditza hogeikio. Ba, bai, ez da normalena. Baina nok esan dugu normalena garegik, Bai, bai, euritzeek, elurrek, elurritze, txingorrak, haiziek, menditzeek uratuta lehen duetzen daz. Beste labeku boiz, haizierotak, eolik ume jarri gek izin dut sartu dugu egiteko. Guk ez dugu hori bihar, guk amaika urte dugu. Eta amaika urte dugu zen aurraten hor duen, egunetik egunera, sentimetuek, irabaz egiten dugu. Bai, bitxi. Nok esan duzkin, era zaren hostien, Anboto sortuko genduen. Azteka bia. Anboto. Beste izen batzu berrote bat ziren. Osatu da ben. Mugariko landa eder azteka bia. Ezan behar, bion fau. Baina ez oski beste bat erako erabiliko zela. Jonel, gure direktori egun dago. Jonel, periodiku akaraten dugun erako, mugariko landa edera periodiku edektu eitera. Bai, zerrik asko, zuet ez zitu, ez barrik. Anboto, harria, herria, hitza eta horria. Lehenengo urtietan, anboto, herri bitxin batzutan badaz izan. Baina 2007 urtien, herri eskutu, ikun, eta sartu onaretara dut izan den, anboton edapen horroko traektor izan. Hau dut dira bako, egun hori, eguzkitzea esan, kotxien nintzioen, eta anbotoek maletun. Anboto ikasteletan, eta anboto zentro palentu duen bebai. Bai, bai, zezer ikusetako, maia bi zentro palentu duen. Ba, nik bestakit. Bai, nahora nik ezen. Maia bi erlenik baliak entuzin dien, zentro palentu duen bet, anboto irakitzen ez izan. Anboto, everywhere! Gora, kultura arteko da zura! Zena zikiatuko zuez bota, kustitxe da zen nien. Anboto bola bien, kumpun, eta boteke mobaino zikua. Perretxiko egartzi emenditik zatu zira, ziketeko zer daunda, zer egetoz lehen, anboto norri gertu. Eta lameko bande japonizioz bete ez daik izan, anboto, onena. Bederatzik koma 2 milioi ordaindu beharko dio. Jaurlaritzak zaio bentari! 2011. Emon bosteko alelopean, ibilaldiak gombita. Tuntzen erritadei. 2005. Emon bosteko alelopean. Urriaren 28. Gaukura ukoa. Durango go kafea altzatia. 2004. Iru hildako santamaina zan mendiak. 2002. Rabatak norkipini otzen dituen galdez kanabritza mainari aldien. 2005. Alako barrio, rara da behar. Zuetena. Itxarretena. Eta zuhurtzia nagusi. Agriaren ostean. 2006. Ainoa Urien ikaslea. Gotzone Barandika EHko irakaslea. Juanito Gaiaztegi, apaisa. Aitor aurreko txea, EHko irakaslea. Jose Martin Urrutia, txote. Arantza eta Maider Sarau guztilekuen. Unai Zamaioa, Jon Idiazabal, Gerediaga. Jon Artza, soziologoa. Endika Blanco, ikaslea. Eta abar.
zenbat urte eta zenbat jente. Eta urte guzti honetan, ez dugu gure zehar nahi, gure elegantzia. Eta zuen behar elegante izitik gure izendu. Horretarako deko guzkure horri izetan, makillaturien, pelukerien eta depiladoren, aholkuek, domenizuek. Junik idia paintetia, ebez lekime diagona gero, egin eruten da gara. Ana kamarero, kendu hanketako liek, gizon zein emakume, garbitza izetxak ez. Makillo zaik ez kanoraz, gure pintalabioz, eprobetan mozu, larratiko jaizetan behar, liga hori gozu. Baina batez ben, du aztekariko prometitu dela. Eta euskerazko aztekaritzek garen aldetik, gure eskualdeko folkloriek bultzatzeko konpromisuek hartu da daiko gutu. Haik ezabik jaren ditzorotako, zer guztu kolori, haik ezabik jaren ditzorotako, zer guztu kolori, ja! Baina kosmopolitak behar badara, gu desentzie gara, gu gehienez orozko gu ezartzen ez dut. Eta horretaz nire arduratzen dut zen, Simon. Oina ez dugu orozko hori. Baina ez pentsa, paruen hau egin. Ez, ez. Buzoietan sartzeko prezta usen aliek hartu, garritu, zikatu eta kajeta sartzen duraz. Banan, banan! Guk ez dugu pornografiarik, ez horako ez ere sartzen. Gu jende zirizuetan. Ez gara kristauete. Baina ez ez kristautasuneko prez. Ez gara ezkertiarak, ez eskundiarak. Gu objektibuetan. Objektibuet. Oh! Hori bai, jentien iritize kontuen hartzeko egarako. Iritia edo jarta saldirektoren, zuek idatzi gure zure, eta buk zentzuna garrik publikako. Nire bezen inguruen dara kakaz beteta dauta, arra bilan unero zabatuta zabatuta, nire bota barritzen kakaz ikitzetie, poko beren jero, txarri zinek ez tekin txinka, eta jarri ze beteta dara, edo zein dute sartu bat dira usera txakurrek! Begira, nik erriko zerratideen kolorea aldatuko dute. Beltzatzen zuriak unat grisak da. Bina, orina, naranja, ez dakit, zerbait alainagoa abian. Beko nina utxe bat eskatu gura, eta utxe bat eskatu gura. Urtiek da, betorreko zutien jau. Erriko simboluek, simboluek, estraditau, erbestina eruak dela. Nuk dau, Mikel diko txarritzen. Nikosko dimita, senyori gure, nik benetazko gure, eta kartoren bitatez, esan gure dut, durengoko udarari, edo durengoko udaletxikeri, Mikel Diko Txarizen etorteko, Mikel Diko Txarizen amnistia, balikuro, enkartela makekuz, handu eskutitzen. Jaffeu zeine etxien. Eta beni zolertxon di? Irratitzen. Zain kremi eda jentzetien, zentro palentik nubek. Hola, nik edo gula. Ez zonan, baina bai guztora. Bueno, laneko betiko ikamikatik dute ez da. Boligrafo urte jori girean, ala, ez urien. Portadako argazetxe ezin jarriko gul. Publizidadien un kristo jarriko gontzara telesina da gaiazta egitarri zen duen. Matinako egitara guen ardurie zuie zela eta ez nirien. Jartel doguzen sudokuen, lanzaiak dira, tolan ez doizela jatko lemari mikroten, baina horretu erien, ondo! Bai? Nire gota ikia. Bale, oso ondo. Marken, Aitziber, Amaia, Joseba eta Itxaso. Goretu, Itxaso, Amaia. Kepa eta Salor. Aido, Goiak, Jore. Apoto! Mikel Diko Txarizen, dure gara dudala! Dure gara dudala! Dure gara dudala! Mikel Diko Txarizen, dure gara dudala! Dure gara dudala! Dure gara dudala! Gente asko, eta bat egoena eta behar baro behar. Zentzau, maia hori aldu ginenetik, konkistia. Boste ungarren ali edalatan, pentsetan egon zen, elkarrizketan berizizat inguren abu. Bo. Ezan otzien eta zuzti, lanpetute bizela, ez da gitu la zuzari bai zuzari, lanpetute bizela. Eta zan otzien, bueno, zuzatez arduratu, nik egon duaz, bai galderak eta bai erantzune. Galdera bat irakiko. Sekretuen premizitzan. Anboto persona bat balit, ze jarriko lepizio orozko kuek. Anboto persona bat balit, ze jarriko lepizio zion orozko kuek. Osasuna. Ezin jo bat, no?
Eskara, beratzen. Baina publiko, Eskara. Maitasuna. Ze esanik ez. Bosteun mozu banatzen dugu zagoeneko. Eta gana. Ba lagi ezen esan gogu ba. Lagi fin fingaz. Azte lebetik. Bari. Ezunez eta babaz. Fin zuen azken buzoira jo, gure azkenengo anbotuen, ondo plantzate, eldu daiken. Banan-banan, zuen buzoira jo, gure anbotuen, ez daiken, faltago. Jose Ramon Maiariko anbotu faltada. Jose Ramon Maiariko anbotu faltada. Jose Ramon Maiariko anbotu faltada. Zue dut jo, Jose Ramon Maiariko anbotuen, ez da jose zuen Jose Ramon Maiariko anbotuen, nuka Jose Ramon Maiariko anbotuen. Maite zaitu, maite zoratzeraino, ederra dako, ikestaztu baino. Errafa? Zuratzeko errafa, zer gano brondo gordetan ziozu, eh? Errafa? Errafa, errafantu badaliko. Izen be, garen garen zateko moleko, baina diezen danak ondino eskarelako. Guk lanien jarraikiko dugu, lanien jarraikiko dugu, goizez eta gabez. Eri txiki, eri handi, auzo, baseri, eta amabitrizutako, etxietako, teiatzuraren, anboto, elduatu. Bai, jauna. Anboto, harria, erdia, itza eta horria.